Ni Galder Uriarte naiz eta Patxi kooperatibatik nator. Gure enpresa batez be ostalaritzariko zerbitzuak ematen ditugu, edaria, janariak eta edozein produktu behar dutenak. Txosnak eta bentoak bebai egiten dituzgu, eta zergaitik egin dugun abiarekin batez be aurkeztutako proiektua oso interesgarria iruditu jaku, euskera sustatzeko eta gero ere enpresa munduan hainbat zerbitzu eskaintzen dituelako eta borobiltzen duelako horrekin. Patxi Koopere gizarte eta ingurumenarekiko konprometituta dago eta horregatik ere uste dugu tresna edo erramienta interesgarriak izango direla hori bultzatzeko. Abiaren laguntzarekin datorren urtean pentsatuta daukagu hainbat gauza, baina 3 edo 4 interesgarrienak iruditu jakuz, adibidez hizkuntza paisaia euskalduntzen jarraitza, gero ere enpresa diagnostiko bat egingo dugu eta hortik irteten diren irizpideak edo eremuak landuko ditugu, eta guri gehien ilusio egiten dozkun gauza bat da enpresako praktikak edo ikasleen praktikak euskeraz jarraitu edo egin ahal izateko eta urrats berriak eman.